Zagundanok, hau da egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Kanta dezagun danok, hau da egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Kanta dezagun danok, hau da egun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, gu salbatzeko jaioa den Kristogan agertu zaigun Jainko gure aitaren bakea eta maitasuna izan bedizuekin, zenideok gaur San Juan apostolu eta evangeliariaren festa ospatzen dugu. Santiago haundilaren anaia, Jesusen ikaslea, ikasle maitea, San Juan, azken afarian bere bihotzean bere burua jarri zuena, gero gurutzean ere Mariaren alboan egontzena, Jesusen oinetan, bera gogorazten dugu gaur eta bere laguntza eta bitartekaritza eskatzen dugu. Guk ere beraren antzera deskubritu dezagun gure bizitzan Jainkoaren maitasuna, Jainkoaren misterioa handia. Eta apaltasunez gure bihotzak prestatzen ditugu Eukaristia ospatzeko. Jesus jauna Maria gandik jaio eta gure zenide egin zinen Jangoikoaren semea. Erruki jauna, Jesus jauna gure auleriak ezagutzen eta maitasunez ulertzen dituzun gizonaren semea. Kristo erruki. Jesus jauna gu guztiokin familia bat bera egiten duzun aitaren lehen semea. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Eta gorez dezagun Jainkoa aintza otoiztuz, aintza zeruetan Jangoikoari, tapakea lurrean haren gogoko gizonei, aina undita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspesagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, Jangoikoa aita guztia alduna, jauna zeme bakar Jesukristo. Jainko jauna, Jainkoaren bildot zaitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Juan apostolu santuaren bidez, zure hitzaren misterioa agertu dezagun, Jainkoa, egizu uler dezagula adimen argiz, ark belarrira pikain esan ziguna, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan,
San Joan apostoluaren lehenengo gutunaren hasiera. Zenide maiteok, hasieratik zen bizitzaren hitza, entzun eta geure begiz ikusia, begiratu eta geure esku zukitua iragartzen dizuegu. Izan ere, bizia agertu zen, ikusi dugu eta beranen lekuko gara. Aitarekin zegoen eta guri agertu zitzaigun betiko bizia iragartzen dizuegu. Ikusi eta entzun duguna iragartzen dizuegu, zuek ere gurekin elkartasunean bizi zaitezten. Eta gure elkartasuna Aitarekin eta honen seme Jesukristorekin da. Eta gauzok idatzi, gure poza bete-betea izan dadin idazten dizkizuegu. Jaunak esana. Postu zaitezte zintzo jaunarekin, zintzook. Postu zaitezte jaunarekin, zintzook. Errege da jauna, alaitu bedi lurra, postu bitez uarte ugariak, laino eta odei beltzak ditu inguruan, justizia eta zuzenbidea tronuaren oinarri. Postu zaitezte jaunarekin, zintzook. Mendiak argia bezala urtzen dira jaunaren aurrean, lur osoaren jabearen aurrean. Zeruek haren salbamen egintza iragartzen dute, herri guztiek haren ospea ikusten. Postu zaitezte jaunarekin, zintzook. Argia sortzen da zintzoarentzat, poza bihotz zuzenekoentzat. Postu zaitezte jaunarekin, zintzook. Goretxazue haren santutasuna gogoratuz. Postu zaitezte jaunarekin, zintzook. Aleluia, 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 aleluia. Gorazu jainkoa, eskerrak zuri aita. Apostoluen talde ospetsuek, goratzen zaitu jauna. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Asteko lehen egunean, Maria Magdalena, Simon Pedro gana eta Jesusek maite zuen beste ikasleen gana itzule zen lasterka eta esan zien. Eraman egin dute jauna ilobitik eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren orduan Pedro eta beste ikaslea eta ilobirantza abiatu ziren. Biak batera zijoa zen lasterka, baino beste ikaslea Pedro baino arinago zijoan eta lehenago iritsi zen ilobira. Barrura begiratzeko makurturik oial zerrendak lurrean ikusi zituen, baino etzen sartu. Iritsi zen haren atzetik Simon Pedro ere eta ilobian sartu zen. Oial zerrendak lurrean ikusi zituen, baita Jesusen burua biltzen agoniko zapia ere.
Hau ordea, ez zegoen oial zerrendekin batera jarria, beste toki batean bildua baizik. Orduan, sartu zen beste ikaslea ere, hilobira lehenengo iritsi zena, ikusi eta sinetzi egin zuen. Jaunak esana, egu berri eguna ospatu ondoren, Elizak 8. ospatzen du, egu berri eguneko 8. Gure begirada, gure bihotza, Jesus haurtxo jaio berrian jarraitzen dugu jartzen beraz, misterio hori sakontzera gonbidatzen gaitu Elizak egun hauetan. Eta Elizako liturgiak, lehendabiziko 3 egun hauetan, egu berriak ospatuta, 3 festa dakaskigu Jesus haurtxorren misterioarekin bat egiten dutenak, ero zerikusia handia daukatenak. Atzo ospatu genuen, naiz da igande izan, eta Familia Santuaren ospakizuna ospatu aurten, baino 26, abenduaren 26 beti ospatzen dugu San Esteban eguna. San Esteban izan zen lehendabiziko martiria, protomartir deitzen diogu, diakonoa, eta martiria izan zen. Jesusen berri hau, Jesusen evangelioa eta aldarrikatzearen martirizatu izan zen, lehendabiziko urteetan, kristauko urteetan, eta San Estebanek agertzera ematen digu Jesus haurtxonek dakarkigun doaia, zerua. Ze martiritza azken finean da, bizitza ugaltzea zerurako jaiotzeko. Zerura jaiotzeko. Eta hortara etorri da Jesus, ez? Mundu hontara. Bera zerutikan etorri da mundu hontara, ona jaio da, gure artera jaio da, gu mundu hontakoak zerura jaiotzeko. Eta hori agertzera ematen digute martiriak. Beraien bizitza Jesusen gandik jainkoa garendegik emanez, eta bere testigantza hori emanez. Zerurat goazela eta zerurat jaiotzeko gaudela, eriotzaren bitartez gure bizitza hemen ematearekin batera. Eta gaur berriz, San Juan evangelista eta ikaslea ospatzen dugu, eta bihar ospatuko dugu aur inozenteen eguna, ez? Errugabeen eguna. Aurre errugabeek ere, beraiek tirizatuak eta beraien ere testigutza hori ematen dute Jesus haurtxoaren testigantza ematen digute, ez? Beraien inozentzi hortan baita ere erailiak izan ziren, ez? Herodes enperadorean gatik. Eta gaur, San Juan evangelistaren festa ospatzen dugu, eta San Juan evangelista, San Juan ikasleak baita ere Jesusen misterioarekin oso lotua dago bere evangelioa entzun genuen egu berri egunean, berak esaten zigun, San Juan evangelistak esaten zigun, ez? Jainkoak beraren bitartez esan zigun, hitza haragi eginda, ez? Eta Juan evangelistak, evangeliariak, evangelioetan ino baino hobeto sakondu du misterio hau. San Juan evangelioak sakontzen du Jesusen izaeraren misterioa oso ondo, ez? Eta laguntzen digu misterio, Jesusen jaiotzaren misterio hortan sakontzen eta sartzen. Konturatuz, Jesus haurtxo hori jainkoaren semea dela, jainkoa bera dela, gizon egina, gugandik etorri dena. Bertan, agertzera ematen digu, jainkoaren maitasuna, gugandikan. Gaurko evangelioan ere, Jesusen piztuera gertatu zenean ere, kontatzen zaigu, ez? Nola Pedro eta Juan ziran hilobira, bilak korrika, Juan helduzan lehenago, eta azkarrago zijoalako, zergaiti zijoan Juan azkarrago, batzuk esaten dute eta interpretatzen dute,
Juan dudarikan gabe azken afarian Jesusen altxoan egon zalako, Jesusen bihotz hori ezagutzen zuelako, Jesusi lotua eta ikasle maitea zen, eta gero baita ere fideltasunean egon zan bukaerar arte, Mariaren ondoan egon zanean. Pedro aldiz, Jesus ukatu zuen eta bere karga zeraman, bere bihotzean, beraz bere bihotza ez egoen Juan ikaslearen bezala azke. Juanek entzun zuenean Jesus etzegola hilobian, biskor juntzan, askatasun guztia zeukan, berak ez zeukan, pekatuaren edo Jesus ukatzearen pixu hori Pedro aldiz bai horregaitikan, ez? Helduzan beranduago. Eta gero esaten zaigu, Juane buruz, ikusi eta sinetzi egin zuen, ez? Pedro aldiz hori ez zaigu esaten, ez? Baina Juani buruz hori esaten zaigu, ez? Ikusi eta sinetzi egin zuen. Hortara deitua gaudegu baita ere egun hauetan, egu berriko 8 urren honetan, gure begirada Jesus haurtxoan jartzen, misterio honetan jarri, eta eskatu behar diogu jainkoari, misterio hau sakondu dezagula, geure ganatu dezagula. Hor dagon misterioa handia da, jainkoa bera da haurtxo hori, eta gu ere hortara deitua gaude, ikustera eta hori sinestera. Jainkoak maite izan gaituela, gizon egitera arte, eta gainera bera datorrela gugandik bere bizitza ematera gurutzean eta gero piztutzera. Eskatzen diogu egun hauetan sakondu dezagula misterio hontan. Hala izan dadila. Egu berriko 8 urrenean San Juan Apostoluak gogoratzean egin diezaizkigun eskariak jainkoatari Jesusen izenean. Bere ondasun nagusia evangelioa duen Lize elkarte osoaren alde, evangelio horren argitan eta posetan biziz zaila dadila denei eskaintzen gizon emakumeek egia aurki dezaten eska diezaiogun jaunari. Noizbait evangelioa onartu bai, baina gerora ahaztu edo alde batera utzi dutenen alde, ireki diezaiotela bihotza Kristo beste inork egin ezin dien argiari, eska diezaiogun jaunari. Jesusen etorreraren berri ona oraindik jakin ez dutenen alde, kristauon testigantzak eta misiolariek predikazioak lagun diezaiela jainkoaren deia entzuten, eska diezaiogun jaunari. Bataioko uretan apostoluen taldeko egin gaituztenok haien testigantza jasorik sendo dezagula etengabe Kristo piztuaren gandugun fedea eska diezaiogun jaunari. Jainko aita neurrigabeko maitasuna agertu eta eskaini diguzu zure semearen etorreran, entzun gure eskariak eta ukitu gure bihotzak zure semea onarturik, berak lagun diezaigun egiazko zure seme alaba izaten. Jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ogi hau. Urraren indarrak eta gizonelana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi.
Bedinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu du orain ekar dizugun ardo hau. Matzondoaren indarrak eta gizoen lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Santutu jauna urkeztu ditugun oparigaiak eta egizu afari honetan zuma dezagula betiereko hitzaren misterioa. Joan, zeure apostoluari azken afarian agertu zenion misterioa, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu jainko algustidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argiberria sortu da gure bihotzetan, eta orain, jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregaitik aingeru eta goiaingeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten dio. Diren guztien jainko jauna, Osana, Osana, Osana zeruko genetan. Osana, Osana, Osana zeruko genetan. Osana, Osana, Osana zeruko genetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, zeuari zara beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino opari garbia eskaindakizu. Falki beraz, jauna eskatzen dizugu egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egin ditugunez gero. Berak zaldu zutenean, gau hartan, ogila hartu eta zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, tunberri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregaitik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hien artetik piztea, eta zeruratze miragarria gogoratu, zaren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira, jauna, zeure elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu, jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua, Jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin, Juan Santuarekin, eta santu guztiekin badakigu hauen bitartez zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Guzurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi, jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza, zeure zerbitzari Francisco gure aita santua, Sinazio gure gotzaina, gainerako gotzain eta elizgizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zeure gana mundu zabalean banaturik gabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, bereziki, Juan Cruz, Sabina eta Josemari, Alicia eta Iñaki. Eta mundu honetatik, zurekin adizkide joan diren guztiak, aritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinesten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu, ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu, jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu. Erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuentzen dezu gatua. Hona hemen, jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko.
baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko Algustiduna, San Juan apostoluak eman zigun bere predikuaz, haragi egin den zure hitzaren berri, egizu orain ospatu dugun sakramentu honei esker bizidadila beti gure baitan zure hitza. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoikoa Algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, eta orain bukatuko dugu gabon kanta batekin, zoazte jaunaren pakean, Zer baten bila gabiltza zoratzen, ta izarrak esan digu
galdetzeko hemen, bere baten bila gabiltza zoratzen. Aizarrak esan digu galdetzeko hemen, Ogoikoaren herri, maite Jeruzalen, esan zaiguzu laizten, Jesus nu jaio den. Ogoikoaren herri, maite Jeruzalen, esan zaiguzu laizten,